Kaixo, ongi etorria. Lehen mailako funtzio polinomikoak holako itxura dute. I berdin m ixa gehi n. Zuzenak ateratzen dira, lineak dira, eta orduan m malda da eta n i ardatza nondik ebakitzen duen. Badakizu malda positiboa denean gorakora dela etengabe funtzio hori, m zero denean, hau da, ez dugunean m ixa gabe, n bakarrik, orduan konstantea da, eta bestela negatiboa denean etengabe beherakorra da. Orduan egingo ditugu adibide batzuk, azkar-azkar, ze beste urtetan landu dugu hau, eta gogoratzeko nola egin zen. Malda 3 eta jatorritik pasatzen den funtzioa algebraikoki adierazi. Orduan, lehenengo jarriko dugu bere adierazpen orokorra. I berdin m ixa gehi n. Orain, datuak. Malda 3 da, orduan m 3 da. Jatorritik pasatzen da, zer da jatorria? Ba, jatorria da grafikoan erdiko puntu hau, 0, 0 puntua. Horrek esan nahi du, 0, 0 pasatzen baldin bada, n-ren balioa zenbat da? N-ek esaten du nondik pasatzen den, hortik pasatzen den, hortik, hortik. Hortik pasatzen bada, n da 0, jatorritik pasa duelako. Orduan, geldituko litzaiguke horrela, i berdin, m 3 da, ixa eta n 0. Hau da eskatzen digutena, hau da, 3 hurko malda du eta jatorritik pasatzen da. Izango litzake era hontara. Bat balio duenean 3, orduan, bat denean, hola, funtzio hau izango litzake. Adierazita, grafikoki. Goazen beste bat egitera. Orain ematen dizkiguten datuak dira, malda minus bi eta C puntua dela bi bat pasatzen den funtzioa algebraikoki adierazi. Beti bezala jarriko dugu hau, i berdin m ixa gehi n, eta hemen datuak ditugunak. Dakigu malda minus bi dela, baina orain n ez dakigu nondik pasatzen den. Baina dakigu puntua. Orduan zer egiten dugu kasu horretan? Ba, ordezkatuko dugu dena adierazpen honetan. Lehenengoa zein izaten da ixa eta bigarrena i. Orduan jarriko dugu ixa bi denean i da bat. Orduan, hau dena honera pasatuko dugu. Jarriko dugu i zenbat da bat. Noiz malda da minus bi, bider bi, minus bi bider bi, minus lau. Orduan, minus lau hori pasatzen dugu plus bost. Orduan, aurkitu dugu n-ren balioa. Nola gelditzen zaigu orduan? I berdin, m dela minus bi, ixa gehi bost. Hau da eskatzen diguten adierazpen algebraikoa. Eta hemen adierazten badugu, izango litzateke pasatzen da bostetik, hortik pasatzen da, eta gero bi bat puntua. Bi bat. Orduan, funtzioa izango litzake era honetara. Joango litzake goitik behera. Zergatik negatiboa delako. Jakin nahi badugu ebakitze puntua zein den, badakizu jarri beharko genukeela hemen 0. Orduan, 0 berdin, minus bi ixa gehi bost, pasatzen dugu kentzen, pasatzen dugu zatitzen, minus, zati minus plus, orduan bost biren puntuan, hau da, 2,5 puntuan, ebakitzen du ixa ardatza. Goazen beste bat egitera. A eta B puntuetatik pasatzen den funtzioa algebraikoki adierazi. Orduan, puntua bakarrik dakizkigu, maldarik ez. Zer egin behar dugu? Lehenengo jarri bere adierazpen orokorra, eta dugun informazioa hemen jarriko dugu. Orduan hasiko gera, hau dakigu, ixa bi denean i dela lau, eta bestetik dakigu ixa baldin bada lau, i da 10. Orduan, nola jakin behar dugun malda eta jakin behar dugun n, behar ditugu bi ekuazio. Hau izango da ekuazio bat eta hau bestea. Ekuazio sistema bat. Hasiko gara ordezkatzen orduan, i lau da, berdin m bider ixa bi gehi n. Hau pixka bat txukunduta geldituko litzaiguke horrela, ezta? Lau berdin bi m gehi n. Eta hau, I 10 da, berdin M bider 4 gehi, eta jartzen du N ez dakiguna. Txukun jarrita, geldituko litzaiguke 10 berdin 4 M gehi N. Hemen edozein metodo erabil dezakegu, nahi duguna. Erabil dezakegu berdintze, ordezkatze, laburtze, nik egingo dutena berdintze. Adibidez, bietan N bakarrik utziko ditut. Orduan jarriko dut horrela, 4 ken bi M berdin N, eta hau 10 ken 4 M berdin N. Nola, bietan N isolatu dituten, jarriko dut hau berdin hau. 4 ken bi M berdin 10 ken 4 M. M dituzten monomioak ezkerretara, orduan gelditzen zait 4 M ken bi M berdin 10, eta hau batu zen dena kentzen 4, zenbat hau? Bi M berdin 6, zatitzen pasatzen, M gelditzen zait dela 3. Orduan, malda jakinda 3 dela, joango naiz hauetako batera, adibidez goikora, jarriko dut 4 ken bi bider 3 berdin N. Hau da 6, 4 ken 6 da minus 2. Behar duen guztia badut, bai malda eta bai N. Horren hemen ordezkatuko dut. I berdin 3 ixa ken 2. Eta hau izango litzateke eskatzen digutena. Gero hori irudikatu beharko nuke, noski. Badakigu minus bitik pasatzen dela, eta gero bi puntu hauetatik elkartu bi puntuak eta lortuko genuke funtzioa. Azkeneko ariketan ematen digute grafikoa. Orduan hortik atera behar dugu adierazpen algebraikoa. Jarriko dugu beti bezala bere adierazpen orokorra eta ea zer lortzen dugun. N badakigu, bai, I ardatza nondik ebakitzen duen, nondik ebakitzen du? Minus seitik. Orduan badakigu N dela minus sei. Falta zaigu malda. Eta malda zer da? Ba, pauso batzutan zenbat igotzen den. Adibidez, egin dezakeguna da, hemendik honera, bira, zenbat mugitzen den, zenbat altxatzen den. Orduan, zer egiten da? Bi pausotan, bat, bira, orduan, malda izango litzateke, ematen ditugu bi pauso, bat, bi, eta zenbat igo gera? Bat, bi, hiru, lau, bost, sei. Orduan, malda 3 da. Ze bi pauso ematen dugun bakoitzean, sei goruntz goaz. Orduan, bi datuak baditugu. Nahiko erresa, ezta? Orduan, hori egingo dugu. Jarriko dugu i berdin, 3 ixa ken 6. Eta horrela amaitzen dugu. Ba, ulertu dituzulakoan lau ariketak, beste bat arte. Agur.